ikasla gara eta Aladinen inguruko antzerki bat egingo dizuet. Begira, urrezko txanpona apurtu ditugu. Egia da, gozen beraren atzetik. Ireki izan esan du lapurra. Errepikatu gurekin. Bat, bi, hiru, ireki sesamo! Egun batean Aladin lanparatik atera zen. Ze zikina dagoen. Nor zara zu? Ni Aladin naiz, eta zu? Ni Jasmin naiz. Aladin, nire lehenengo desioa eskatuko dizut. Lanparara sartu. Nik naiz ezan egin. Polizia! Polizia! Jasmin naiz. Aladin, nahi duen akiten ari da. Nator direkin apuntera. Ikasla gara eta Aladinen inguruko antzerki bat egingo dizuet. Ni Gaspar Maltxurra naiz eta lanpara magikoa nahi. Gasparek lanpara magikoa nahi zen eta tenplu batera jarri. Tenpluan Jasmin printzes eta bere aitak bizi ziren. Txinu, ikusten alduzu tenplu politori, joango algara. Aladin bere txinoarekin tenplura abiatu zen eta Jasmin topatu zuten eta lagun egin. Kaixo, ni Aladin naiz. Kaixo, ni Jasmin naiz. Hau niri txinoa da. Zer ari zara printzesarekin? Hitz egiten negoen eta ez nekien printzesa zen. Hori gezurra da, zoaz kartzelera. Afa, gaiztoa. Aladin egia dio. Ez, gezurra. Zure itun hauzu eta nor zara zu. Ni Aladin naiz eta Jafar gaiztoa kartzela sartu nau. Ni Reina naiz eta zure hiru desio bete ditzaket. Bat. Alfombra egalaria nahi dut. Bat. Bizio batera bidaliko zaitu. Liburu magikoa nahi dut. Bai, baina non dago hori? Sumendi batean dago, 3 egun dituzu hori lortzeko, bestela zureak egingo dut. Bale. Zenbat itxasuan barrena. Iristen ari naiz! Kaixo, ni Zergin gaiztoa naiz. Shalalala, shama mama, zibat, izoztea. Eta zinbat lehenengo egun duzu. Izotza lurrundu da, beroarekin. Shalalala, shama mama, zibat, igela bihurtzea! Shalalala, ez duzu lortuko, shalalala, shama mama, zinbat, euli bihurtzea! Ez duzu lortuko, nire izpilua salbatuko dit! Wow! Eta Zerginek bilakatu zen eta zinbat erregaren gana joan zen.
lortu duzu! Gaur sorpresa lanpararen lanparean kontatuko dizkigu. Guardatutako izteko espero dugun gustokoa izatea. Bazen behin, neskatxa bat, hondartzatik zebilen. Eta batean, estropuz egin. Ai, zer dago, ikusiko dut zer dago. Gazteluna noa sukaldera. Gaztelura iritsi zenean, bera mandeki zuen. Aina, etorri honera, mesede. Orain noa, zer nahi duzu ama? Lagun baita bilatzen. Niri sukaldera noaztu segi bilatzen. Aita, ara zer dago hemen? Lanpara bat dago, eskatzikina maldituko dut. Ara, zuzentzea. Genio bat naiz eta helbidezio kontzituko dizkizu. Ongi, lehenengo nira dagoenean zean. Bigarren aita agertzean nire. Ama, erosketara joan da. Ai. Eta azkenik denak pozik bizitzea nahi du. Antzerki bat egingo dugu. Larrabetzun gertatu omen da. Niri kontatu zidaten bezala, Marisaren eta Juanjoren alfombra puskatu egin zen eta beste bat erostera joan